Barkos lehendakariak Europa hurbilago Nafar programan parte hartu duten enpresekin batera ospatu du Europaren eguna. Prefostale lopean heldu den maiatzaren 13an iraganen da iparraldeko ikastolen elkarteak antolaturiko herri urrazbesta. Maiatzaren 11an ostiralekin 7:00 sinkopatuak taldeak hasiera emango dio Txalaroa 18 txalaparta jaialdiaren kontzertuei Sanduzelaiko Zibiboxean. Nafarroko 3. azoka ekologikoa ospatuko da Iruñeko autobus geltokian maiatzaren 18, 19 eta 20an. Nafarroko gobernuko Isabel Elizalde konseilariak egin du azokaren aurkezpena Kondestable jauregian. Salaketa jarri du Iruñako erasoen biktimak intimitatea urratzeagatik. Abokatuek diote epaia jakin ostean, sare sozialetatik mehatxoa jaso zituela biktimak eta ezagutarazi egin zituztela haren datu personalak. Nafarroko kutxa ikertzen duen batzordea martxan da duela hilabete batzuk eta ari dira dagoeneko entitate horretan ardurak dituzten hitzak hartzen. Enrique Goñik, Kaneko presidente goia 4 saiotan izan da. Nafarroko kutxa ez da desagertu eraldatu eginda eta ahaltzen tokirik egokinean gelditu da esan du. Kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloa aurkeztu dute. Ostegunero formatu txikiko kontzertuak eskainiko dira maiatzaren 22tik ekainaren 26ra. Europaren egunoko ospakizunen barruan Nafarroko lehendakari Uxue Barkosek harrera egin zien Nafarroko gobernuaren Europa hurbilago programan parte hartu duten enpresen ordezkariei. Ekimen hori Europa eraikitzen laguntzen duten ekintzen eredu garbia dela nabarmendu duelarik. Ekitaldia eginda Nafarroko jauregiko tronuaretoan eta bertan izan dira Nafarroko lehendakari Uxue Barkosekin batera, herritarrekiko eta erakundekiko harremanen kontseilaria Naollo, Nafarroko gobernuaren Bruselako ordezkaria Mikel Irujo eta enpresa parte hartzaileen 16 ordezkari. Europa hurbilago deritzon programa Nafarroko Industria Elkartea AIN eta Nafarroko Unibertsitateak kudeatzen dituzten European Enterprise Europa sarearen Nafarroko puntuen ekimena da. Nafarroko gobernuaren Bruselako ordezkaritzak babestutako programa honek 2 helburu ditu. Prestakuntza ematea Horizon 2020 Europar programari atxikitako proposamenak lantzen ari diren enpresei. Eta Bruselarako bidaiak antolatzea bertako eragileak Europako eragilekin harremanetan jartzeko aukera izan dezaten. Barkos lehendakariak nabarmendu duenez, programa honek ezin hobeto frogatzen du egite zehatzek Europa eraikitzen laguntzen dutela. Schumanek duela 78 urteko adierazpenean azpimarratu zuen bezalaxe. Horren karietara eskerrak eta animoak eman dizkie, plan honetan parte hartzen dutenei, orain arteko jardunari eutsi diezaioten foru exekutiboa uneoro laguntzeko pres izango dutela azpimarratuz. Gobernu honen egin beharra eta erankizuna baita. Lehendakariak jendaurreko agerraldian adierazi duenez, Europako batzordeak joan den astean aurkeztutako proposamenean berrikuntzaren aldeko politikaren igoera da nabarmendu beharreko alderdi positibo nagusia. Gure ustez ikerketa arloko bikaintasunak ikerketarako esparru programez profitatzeko aukera izan beharko luke. Eskualden arteko elkarte ikuspegien laguntzaz potentzialtasuna duten proiektuei zuzendutako eskualdez gaindiko funtsak ezarri eta bideratu alizateko. Beti ere bakoitzaren espezializazio estrategien arabera. Nafarroa eta beste 30 eskualde vanguard ekimenean egiten ari diren bezalaxe. Nola nahi ere argi utzi du Nafarroko gobernua ez dagoela ados 2021-2027 finantza esparruaren proposamenarekin, kohesio politikak eta nekazaritzaren zein landa garapenaren aldeko laguntzak murriztuko dituelakoan. Horren harira gogoratu du Europar Batasunak hazkunde integralerako estrategia babesten jarraitu beharko lukeela. Ekintza klimatikoa, garraioaren eskuragarritasuna edota enpresa txiki eta ertainentzako laguntzak bezalako lehentasunak aintzakotzat hartuz.
Era berean, Europar Batasunaren etorkizuneko nekazaritza politikak jatorrizko helburuei eutsi eta elikagaien segurtasuna eta autonomia bermatzen jarrai dezala aldarrikatu du. Etorkizunera begira, lehendakariak giltzarrikotzat jo du batzordeak proposatu duen bezalaxe estrategia makroregionalak sustatzea, lurralden arteko lankidetzarako tresnak sinplifikatuz. Euskal Autonomia Erkidegoarekin eta Akitaniarekin batera abiarazi dugun euroeskualdea bezalako errealitateak bultzatu eta garatu ahal izateko. Azkenik, Barkos lehendakariak gogoratu du gaur bezalako egun batez, baina orain dela 78 urte, Schuman ministro frantziarrak argi utzi zuela orduan egindako adierazpenean. Europa ez dela bat batean edo oso osorik gauzatuko. Lehendabizi izateazko elkartasuna sortuko duten egitate zehatzen bitartez baizik. Prefostal elopean helduden maiatzaren 13an iraganen da iparraldeko ikastolen elkarteak antolaturiko herri urrasbesta. Haur, gazte eta helduen gozamenerako kontzertuak, tailerrak, berso saioak, paiazoak, puzgarriak, erronka ikusgarriak izanen dira, senpereko aintziraren bueltako guneetan. Eguneko irabaziak Manes Erdozaintzi Etxar kolegiorentzat izanen dira. Izan ere, Manes Erdozaintzi Etxar kolegioko ikasle kopurua etengabe igo da eta gaur egun eraikinak sobera hertsiak dira, geroz eta ikasle gehiagoren aterpetzeko. Ia 158 ikasle ziren aurten 180 eta helduden urtean 220tik goiti izanen dira. Larzabalen kokatua den kolegioak Aloze, Souta, Amikuze, Ortizbarre, Garazi, Azkarate, Baigorri eta Hortzaizeko lehen hezkuntzako ikastoletatik heldu diren ikasleak eskolaratzen ditu, bigarren hezkuntzan eta behar bezalako arreta eskaintzeko 4 ikasgela eskaz dituztela uste dute. 2 kurso gela, laborategi bat eta ahalmen urriko ikasleen segipena segurtatzen duen inklusiorako egitura pedagogikoa bertze gela bat. Herri urras egun handiaren bezperan urrats gaua antolatu dute Saran. Zakil, Sorotan, Babiz, Reddit, Luketze eta Jonpak talden kontzertuak izanen dituzte kiroldegian. Maiatzaren 11an ostiralarekin arratsaldeko 7:00 sinkopatuak taldeak hasiera emango die Txalaroa 18 txalaparta jaialdiaren kontzertuei, Sanduzelaiko Zibiboxean. Utzun txalaparta taldearekin elkar lanean antolatuta jaialdiak, hitzaldiak eta erakusketa betere eskainiko ditu maiatzaren 19 arte. Ikuskizunean txalapartak, klakeak, pianoak eta area gaineko dantzak elkarri eragiten diote eta emaitza erritmoz naiz zirraraz beteriko musika da. Sinkopatuak taldeak soinu espazio bat eraiki nahi du, non tradizioa eta berritasuna eskutik helduta joango diren. Klake modernoaren teknikak euskal perkusio tradizionalarekin naiz jazz swing erritmoekin uztartuta. Sarrerek 3 euro balio dute eta Sanduzelaiko Zibiboxean bertan eros daitezke eta onlinez www.pamplona.eskultura.es eta www.pamplona.es webguneetan. Bide horiek erabilita ere eskuratzen halko dira sarrerak Txalaroa 18 jaialdiaren bigarren kontzerturako. Jaso, Scritch trio eta Utzun elkarrekin arituko dira eta oso bestelakoak diren 2 musika tradizio bateratuko dituzte, txalaparta eta jazz hain zuzen. Sanduzelaiko Zibiboxeko agertokira igoko dira Anai Gamboa, Mikel Urrutia, Daniel Lizarraga, Javier López Jaso eta Marcelo Scritch maiatzaren 18an ostiralarekin. Hitzaldi dagokionez, abiatuko da lehenbizikoa txalaparta elektronikoa bilakaera instrumentu tradizional batean izenburupean. Jotjelkako Pablo Zaratiegiren eskutik, Jus Larrotxako Zibiboxen izango da bihar arratsaldeko 7:30.
Helduden astean maiatzaren 15 7:30 berriketan taldeko Mikel Abeirok masterclass bat eskainiko du Jus Larrotxako Zibiboxen. Eta zikloari buru emateko konserbatorietan txalaparta irakatsi beharko litzateken inguruko eztabaidari helduko diote hainbat txalapartari, irakasle eta musika eskoletako zein konserbatorietako arduradunek. Mai inguru hori maiatzaren 17an izango da Jus Larrotxa Zibiboxean ere, eta bertan Aitzol de Carlosek koordinatutako erakusketare egongo da ikusgai. Jaialdiaren argazkia kartel eta kamisetekin. Nafarroko 3. azoka ekologikoa ospatuko da Iruñeko autobus geltokizarrean maiatzaren 18, 19 eta 20an. Nafarroko ekoizpen ekologikoko kontseiluak hasi zen antolatzen 2015ean. Beraz, Nafarroko ekoizpen ekologikoaren erakusleio bihurtuko da hau 3. urtez. Bisitariei denetariko produktuen eskaintza zabala eginen zaie, barazkiak eta frutak, haragia, arrautzak, esnekiak eta ogia, gozokiak, konserbak, edariak, zukuak, ardoa. Nafarroko azoka ekologikoarekin hurbileko produktu ekologikoen ikusgaitasuna bultzatzea eta produktuak balioan jartzea da helburu. Azoka gainera ona da elikagai ekologikoak Nafarroko jendartera hurbiltzeko. Gaur eginda azokaren aurkezpena Kondestable jauregian. Bertan izan da Isabel Elizalde, Landagarapen, Ingurumen eta Toki Administrazio Kontseilaria. Batez ere, alde batetikan elkarrekin lan egiteagatik, zen nik uste dut hemen ere aipatu dela, ez? Elkarlana. Elkarlana gauzak aurrera ateratzeko, produkzio ekologikoa bultzatzeko, eta benetan ikusten dugu elkarlan horrekin benetan helburuak eta emaitzak onak direla, ez? Erran bezala, merkatuak gerota gehiago eskatzen du, ekoizleak gerota gehiago ditugu, badugu hor bide bat egiten nahi dena eta eginen dena guainikan, eta gu administrazio bezala ere hor gaude, bultzatzen. Administrazio handiak, txikiak, udalak, gobernuak hor gaude lanean, eta oso importantea ere, alde batetikan, udalez berdinetikan egiten den lana, eta gu gure aldetikan, Nafar gobernu aldetikan, erran hor ditugula diru laguntzak, PDR-a aldatu ginen, sartu dugu eta planteatu dugu diru gehiago ekologikoa bultzatzeko, bine bertzaldetikan ere bertze gauzak aigara egiten, guain oposan aigara hor zentro de akopio bat bultzatu nahian ere zepaenekin, bertzaldetikan eskolako sukaldeak ere bultzatu nahi dugu bertako produkzioa hor jateko ere, hemen Iruñak badulan bat oso polita egina eta nik uste dut izugarrizko aurrera paso bat izanen dela. Orduan alde hortatikan erran nik eskertu eta zoriondu eginten lanagatik. Madrilgo auzitegian salaketa jarri dute 2016ko Sanferminetan bortxatutako emakumearen abokatuek. Biktimaren intimitatea urratu izanagatik eta mehatxu egiteagatik jarri dituzte salaketak. Abokatuen arabera, 5 erasotzaileen aurkako sententzia jakinarazi orduko mehatxu egin zioten Andreari sare sozialetatik. Halaber, hedabide digital batzuren aurka ere egin dute, biktimaren datu personalak ezagutarazteagatik. Nafarroko lurralde auzitegiak egindako us baten ondorioz filtratu ziren datuak. Miguel Moran, abokatuetako batek adierazi du hortaz baliatu zirela zenbait hedabide biktimaren izena eta helbidea ezagutarazteko. Horrez gain azaldu du sare sozialetako zenbait erabiltzailek emakumearen argazkiak eta bortxaketako irudien sekuentziak jarri zituztela.
Nafarroko kutxa ez dela desagertu dio entitate horretako presidente ohiak, baizik eta tokirik onenera iritsi dela. Nire zintzotasuna auzitegiek egiaztatu dute ez baitute deliturik ikusi nire jardunean, esan du Goñik. Nafarroko kutxa ikertzen duen batzordea martxan da duela hilabete zenbait eta ari dira dagoeneko entitate horretan ardurak zituztenak hitzartzen. Enrique Goñi Kaneko presidente ohia 4 saiotan izan da 32 orduz parlamentarien galderei erantzunez. Batzuk erantzun gabe utzi ditu. Nafarroko kutxa ez da desagertu, eraldatu eginda eta alzen tokirik egokinean gelditu da, esan du behin baino gehiagotan batzorde horretan Goñik berak. 2002 eta 2012 urteen artean kudeatu zuen Kan eta uste du egoki egin zuela lan hori. Espainiako bankuaren onarpena izan dut ekintza guztietan, esan du. Gogoan ez zituen zenbait ekintzere izan dira tartean, esaterako ez du gogoan izan Gabriel Urralbururi Nafarroko kutxak ordaindu ote zion lege aholkulari gisara aritu zirenean. Kantu eta hitza programazioa aurkeztu dute Iruñako udalean. Kantu eta hitza zikloaren barne maiatzaren 22tik ekainaren 26ra bitarte estilo ezberdinetako musika ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen dute iruñarrek, eta baitere hurbiltzen diren guziak. Estilo ezberdinak jorratzen dituzten taldeak parte hartuko duten. Formato txikiko kontzertuak antolatzen hasi zen iaz Iruñako udala eta 750 bat ikusletik gora hurbildu ziren kontzertuetara. Ostegunero arratsaldeko 8:30 izanen dira kontzertuak. Maiatzaren 22an eszenatokian egongo da Gabriel Aresti Kultur Elkartea, maiatzaren 29an Oskarbi. Izarra taldea egongo da ekainaren 5ean, Izer Konpaini taldea ekainaren 12an. Angel Uzu eta Txuma Murugarren ekainaren 19an eta azkenik Musergo taldea ekainaren 26an. Urtero izaten dugu prensaurre honetan, komentatzen dugu pixkat programa honetan saiatzen garela denetarik ekartzen eta hortan du zailtasun bat. Azkenean ez dira inbeste kontzertu eta saiatu behar gara, genero berdintasuna lortzen, estilo ezberdintasuna, hemen badago folk, badago rock, badago kantu hutsa, badago kantu personala, kantautoreak egiten dutena. Hor alegin bat egin behar da, eta aurten egin dugu, eta hemen aurkeztuko dugu, abertzi dutzen zaizuen. Pizkat gainetik egingo dute komentario txiki bat kontzertu bakoitzarena. Hasiko gara Miren Arbaizarekin, Miren Arbaiza batez ere Napoka Iria proiektuarekin, beste proiektu askotan, ez dakit, bere izena ezaguna ezagutzera eman du, ez da? Nahiko Napoka Iriarekin batez ere arrakasta lortu zuen, orain bere bide personala egiten hasi da, Mize proiektu honekin, eta etortzen da bere taldearekin, buelteri eusten. Berak egiten du alako rock pop moduan edo nahiko landua. Bigarren kontzertua Doniño Horrez, Bidertzean taldeko Imanol Lubedak, Bidertzean talde, akizuen dela 2 urte agure eman zioten ez, kantatzeari, justu Iruñan egin zuten kontzertu batean, eta orain Imanol etortzen da bere proiektu personalarekin, Doniño Horrez. Javier Muguruzaz, zer esan, denok ezagutzen dugu, eta gainera hemen dugu berak komentatuko du. Alboka ere, da Josean Goikoetxea, Alan Griffin eta Sabizan Sebastian, hor daude kriston musikari erraldoiak, eta Alboka bai dela folk munduan talde veteranoa eta oso garrantzitsua, benetan inpronta handia utzi duena, eta berriz elkartu dira, berriz egin dute diska, Lurra Aur Haize, eta Iruñan daude aurkezteko. Mielotxin eta Lauaren dantzariak, hori da Nafarroako ekarpena proiektu honetara, folk egiten dute, eta kasu honetan
gainera ikerketa bate aurkeztuko digute, Nafarroako kantutegian, bai euskaraz eta bai gaztelerazkoan barna egin dutena, Alan Lomax edori etnografo edo berak egin zuen lanaren hildotik. Jean Bordachar, ez da lehen aldiak etortzen dena kantu eta hitza, hau da, ez dakit, Pirineoetako kantua, kapela, ez dakit, en estado puro, hori esan dena, ez? Lau kantari siberutar, beren kantu ederrekin eta beren abots izugarriak. Eta Lumi zera proposamena, horratzean dago Naia Zubeldia da iparraldeak geldigabe ematen dituen, iparraldek geldigabe ematen dituen kantari horietako, kantari fin izugarri abots ederrekoak eta guztiz handikoak, bere bidea egin du gehien batean folk musika, bertako musikarekin horrela, eta baina orain jauzia egin du, eta proiektu honetan musika elektronikoa egiten du, kantatzeko modu lausoa, oso berezia, nik uste aurtengo berritasun handiena izango da segurazki programa honetan. Goizean zerua lainotxo egongo da eta baliteke euri egitea. Arratsalde gau partean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar haizea ibiliko da zierzo bolada gogorrekin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maximak nahiko jaitsiko dira. Ostiralean temperaturaren gorakada handia espero da. Goizean goiz hego haizea ibiliko da eta eguzkia izango da jaun eta jabe horregatik. Temperatura minimoak baxuak izan arren, temperatura maksimoak asko igo eta 22-24 gradu artekoak izango dira. Eguerdi partean haizea mendebaldera edo ipar mendebaldera aldatuko da bolada gogor batzukin. Arratsaldean bero lainoa garatuz joango dira eta litekena da zaparrada trumoitsuak lehertzea. Barkos lehendakariak Europa hurbilago Nafar programan parte hartu duten enpresekin batera ospatu du Europaren eguna. Prefostale lopean helduden maiatzaren 13an iraganen da iparraldeko ikastolen elkarteak antolaturiko herri urrazbesta. Maiatzaren 11an ostiralekin 7:00 sinkopatuak taldeak hasiera emango dio Txalaroa 18 txalaparta jaialdiaren kontzertuei Sanduzelaiko zibiboxean. Nafarroko 3. azoka ekologikoa ospatuko da Iruñako autobus geltokian maiatzaren 18, 19 eta 20an. Nafarroko gobernuko Isabel Elizalde konseilariak egin du azokaren aurkezpena Kondestable jauregian. Salaketa jarri du Iruñako erasoen biktimak intimitatea urratzeagatik. Abokatuek diote epaia jakin ostean, sare sozialetatik mehatxoa jaso zituela biktimak eta ezagutarazi egin zituztela haren datu personalak. Nafarroko kutxa ikertzen duen batzordea martxan da duela hilabete batzuk eta ari dira dagoeneko entitate horretan ardurak dituzten hitzak hartzen. Enrique Goñik, Kaneko presidente goia 4 saiotan izan da. Nafarroko kutxa ez da desagertu eraldatu eginda eta ahaltzen tokirik egokinean gelditu da esan du. Kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloa aurkeztu dute. Ostegunero formatu txikiko kontzertuak eskainiko dira maiatzaren 22 ekainaren 26.